Badakita eskolaz ez banu ikasi, izki ezberdina izan entzela. Eskolaz ikasi dugu eta hola pentsatu dugu tipidanik. Beraz, pentsatziko manera eralatzen da. Eta gure ingurumea beraz ere aldatzen da zen. Beha da ikastola eskola frantses batean izango banintz, ez nuke... Beha da bai, sartuko nintzen, baina ez nuke izango orain dudan lekua eta baina euskarari lotua naiz, familia ere, eta beraz ikastolatik izan da, baina familiatik ere. Baina ikastolan beti erakutsi digute, hola, nola euskara maitatu, erabili eta euskara zikasiz. Erraten da, hizkuntza batek gure begirada definitzen duela edo, eta nik ere behintzat saiatu nahi dut mundua euskararen begiekin ikusten, eta hortan saiatzen naiz, nire burua ez dakit nola definituko nuken euskarari gabe, zeharo pertsona ezberdina izan nintzaten. Ni ikastolan sartu nintzen, gurasoak euskaldunak zirelako, bi gurasoak benerase euskaren sartuak dira, biak erakasle, eta ezkuntza holkulari. Eta txikidanik, nik ikastolan dut ikasi frantsesa, ez dut inoiz frantsesa erabili, eta betidanik euskaraz dena, eta beraz, piskat logika bat bezala ikastolan sartu naiz. Naiz eta nire gurasoak hemengoak izan, nire ama hizkuntza frantsesa izan da. Hala ere, nik euskaldun zahartzat dut nire buruaz, azkenan hiru urtetik goiti ikastolan ibili naiz. Eta gero kolegiora sartuta ez egite hamaika hamabi urterekin, hor izaten da joera bat, anitzetan berriz ere erdalara jotzekoa. Eta nik ere bizi izan nuen hori, adintarte horretan oso ohikoa da ikasleen artean erdaraz egitea. Eta pixkat hortik hasita hasi nintzen euskararen kontzientzia bat hartzen ez. Ez da hit, euskaraz jardunda ez genuela beste inozentzia berdina edo beste zerbait baginela, ez zela euskaraz egunerokoan bizitzea. Egunek horokoan frantzisez bizitza bezain errez. Badakit eskerazkar biziki handitzen ari dela, gero eta gehiu hor sartzen dira ikastoletan. Eta beraz, zinez dinamike bat sortzen du, ipar aldean bereziki zen, eta badakit eskerazkar hainitz ekarri duela oartzeniz batxera farroan adbidez, zen egi ondoan ikastole bat izan izaiteak. Eskat eskuara behiz saharazi du eta... Eta eraberean, irakaskuntzan txartuz euskarari olako ezagupen bat eman dio. Urte luzetan izan da ez diakintasun bat ez, zertan ibiliko dute dira ikastolako aurrak eta ze ikasiko dute dute. Ba, azkenean jendeak jakindu ikastolako aurrek besteen berdina ikasten dutela edo behintzat ez gutxiago, baina beraien hizkuntzan euskarak ez egit, euskarari orako referentzialtasun bat edo ematen dio jakinik euskaraz egiten den gune gutxi dagoela iparraldean, eta hezkuntzarena funtsezkoa da, hezkuntzari prestigio bat ematen dira azkenean. Nik ez dut normala atxemaiten ikastola, ikastegi edo eskola edo zein ikasteko leku bati lekuak entzea, elektrika ere moztea eta ez ustea auge ikasten euskararen aitzakiarekin. Ziburuko egoera aldatza izanik edo nik biktimismoa edo apartatu nahi nuke. Uste dut ziburuko ikastoren aurka jotzea zehuzeren seinale dela. Bakigu kaskaro tenea oso ikastora txikia dela, amabi aur ditu. Baina ikusten da ez, zegarrantzia hartzen duen azkenean, eta nik uste horrek isilatzen duela ari garera alternatiba txikiak eraikitzen gure herritan, frantses hezkuntza sistema hegemonikoaren parean nolako alternatiba txikiak eraikitzen, eta araberakoa da frantses boterearen erantzuna. Ez, nik uste dut lorpen bat dela, baina noski konpondu da dira ziburuko arazo hori, eta ez dezatela beste ikastuen aurkaio.
Beraz, hor garrantzia ikusten dut zinez, larun batean, larun bateko manifestaldera urbiltzea jendeaz, eta denak unkiak bai gira kasu horretik.